Bale, egingo dugun lehenengo gauza izango da deskargatzea erreferentzia kitxarranak. Egingo dugun kitxarra izango da Fender Stratocaster, orduan jo dugu fender.com webgunera, eta hemenen gitarras, Stratocaster sakatuko dugu, zera egingo duguna, Stratocaster, eta American Original, hautatuko dut, edo Professional, o Player Plus, hauetariko bat egingo dugu, vengo, hause. Orduan, Player Plus hautatu, kolore aldatu, a ber, zintxu kolorea ditugun, txusia, hau txuria ondo ikusiko da. Vale, orduan, hau daukagula, ireki tamaina handiko irudia, eta botako dugu orain escritoriora, atzetikan ere ireki eta bota escritoriora, eta beste hauek ere botako dugu escritoriora aukitzeko, ez? Vale, botako dugu zona. Vale. Orduan, baditugu irudi horiek, gordeta, egingo du karpeta bat, new, folder, Fender refs, eta botako dugu irudi hauek karpeta barrura. Vale, badauzkagu hemen. Horren irekidoko krita, eta behin kritan gaudela, ja bota itzazkegu hemen ditugun erreferentziak, kritara. Orduan, hartuko dugu aurretik dagoen argazkia, bai? Eta botako dugu kritara. Bale, orduan, movida da, argazkia dela karratu luzea, bai, dela rektangulua. Eta programa batzuetan arazoak dauz gauza hauekin. Gero importatzerakoan igual deformatzen da pizkatxu bat, o lo que sea. Orduan, errazena da, oberena da, o seguruna, bihurtzea karratu. Orduan, lienzoa aldatu behar dugu eta karratu bihurtu behar dugu. Joko dugu a imagen. Hemen, cambiar tamaño de lienzo, bai? Imagen, cambiar tamaño de lienzo, eta esaten dugu, irudi honek dekola 2400 bider zazpiron da 85, bai? Jodot a imagen, cambiar tamaño de lienzo. Vale, orduan egingo duguna da, karratu izateko, 2400 badagoitikan, 2400 izan dadila betikan. Eta egingo dagoena da, lusatu lienzoa izateko 2400, bai? Aceptar? Eta bitxo, orain lienzoa da, goitikan eta betikan, lusatu dau, eta guztiz karratua da. Bale, hartzen badugu hau, ikonotxo hau, deitzen dena herramienta para mover, bota dezakegu gorantza pizkatxu bat, eta lekua egin, orain ekarriko dugun irudiarentzat. Irudi hau izango da, atzetikan dagoen irudia. Botako dugu dena, insertar como nueva capa, eta nahi dut, konprobatu gauza bat, eskala berberean badauzen, nik uzot baietz, baina badazpan konprobatukot. Hori egiteko, mugituko justo gora, honen goian jarrikot, opazia de jeitziko diot, orain biak ikusten dira, eta hau goian dagoena, volteatuko dut. Imagen, hau egongo da en voltear horizontal, reflejar imagen horizontalmente. Imagen egiten dau bietan, orduan izan behar da en capa. Capa transformar, reflejar horizontalmente. Orduan ja ikusten da enkajatzen dula, ez? Bai, enkajatzen du, nik uste eskala berberean dagoela. Moten dago enkajatzen dula, vale, pues eso me deja más tranquilo. Orduan ja opazia de igo dezaket, eta hau jeitzi berantza, eta ja eseoik ikusi volteauta usten dauzuen ala ez. Utzikot volteauta, baina no las tengo todas conmigo. Vale, horrela daukagula, salbatuko dugu hau. A ber, gure badozue egin dezakezue beste kapa bat, hemen plus honekin, behan jarri eta txuriz bete. Pues hemen dago bote bat, eta txuri hautatzen badugu, txuriz bete, eta gelditzen da como txukun hau. Vale, ala ere salbatzerakoan como JPG beteko zuen txuriz igualmente, así que bueno, tampoco va a ningún lado. Separatuko dugu pizkatxu bat. A ver. Hortxe. Eta hau. Hortxe. Hor ondo ikuste dut. Vale. Salvar. Guardar como JPG eta dituko da Strato Guida. Bueno, pues badaukagu gure Fender Stratocasterra hor, JPG moduan gordeta.
Eta orain, irekitzerakoan Blender, egingo dugu hori importatu. Orduan, irekiko dugu Blender. Bai? Eta referentzio bat jartzeko Blenderren modu asko dauz. Beitxu, nietortzen manaz Blenderrera. Eta hauken duta, egiten baut Shift A, emoten dit bi aukera. Bat, image, referentzia eta bestea image background. Ni background moduan ekarriko nuke igual. A ber, ikusiko dugu, background moduan. Ekarriko dugu combo background, desktop, Fender Reps, eta ekarriko dut estrato gida. Eta jartzen dit, hor, plano bat, estrato kasterragaz. Plano hau, giratu esakegu, eta fijatzen bazaret orain pizkat girauta dago. Jarriko duten 0, 90, eta 90, eta geldituko da totalmente zuzen. Eta handiagoa ingo dut, porque oso txikia dago. Egin daiteke... Ez. Bueno, horrela, handia ingo dut. Giratu zaito ez bere, no me jorobes. Ah, vale. 90... Vale. Eskala datuko diote bendik eta kitxo. Bi... Ez, gehiago, handiago. 10. Hortxe. Eta 10 gitxi duitzen zaite, A ber, zenbat neurtzen dugu estrato bat? Pues estrato batek egin neurtzen dago como... metro y algo, metro 20. Olako zeo zer. Ba, metrotan bagauz, teorian, txikiago izan barko zan, pero bueno, no sé, yo creo que horrela. Ah, horrela. Vale. Orduan, hau da, gida hau, lagunduko digu, gero moderatzeko, ba, porque egin dezakeguna da kalkatu, bai? Eta saiatuko gara kalkatzen. Orduan, nik txikiegia ez nuke egingo, porque modelatzeko da gero rollo bat. Orduan, hau daukagula, pues, denti honi dituko diogu, gida, vale? Eta blokeatuko dugu, bai? Zertako blokeatu? Pues ez hautatzeko, bai? Orduan, hemen, dezkagu filtro batzuk hemen goian, bai? Dago como embudo bat, sakatzen badugu honetan, daukagu hemen gezitxu bat, eta gezitxu hori sakatzen badugu, hemen orain gezitxuak agertzen dira. Gezitxu horiek zazaten dabe, zeo zer selekzionablea badan, ala ez. Nik gezitxua daukadanean, hautatu dezaket hau. Bai? Hautatu dezaket. Baina gezitxuak etzen badot, ja ezin da hautatu. Eta hori da interesatzen zaiguna. Segatik, ze orain. Igual egiten du kubo bat, por ejemplo, Osa, ez egin zegoe, baina kubo bat egiten badugu, orain, jartzen az horreko biztan, por ejemplo, ui, ez dago aurretko biztan. A ber, hartuko gida, selekzionable, gida, eta giratu en aquí, 80, 180 o 0, hortxe. Vale, eta arain, que no sea seleccionable. Vale, ba, kubo hartzen dugu, ene, front, eta ekartzen dugu ona. Eta orain oso posible zaigu, ba, kubo deformatzea, bai, ba, estratoaren forma hartzeko. Bai? Bai? Honekin lan egingo dugu, eta kalkatuko dugu estratoa. Bale? Bale, urringo bideoan jarrituko dugu honekin. Bideo utzikot aurkezpen moduan.